bi egun baino ez dira pasa eserleku hauetan Oarsoaldeko 8 gazte eta Barakaldoko 2 gaztek independentziaren alde lanean jarraitzeko determinazioa adierazi eta minutu gutxira atxilotuak izan zirenetik. Baina bi egun baino ez dira pasa ere, euren testigua hartu eta eserleku berdin hauetatik Euskal Herriaren alde lanean jarraituko dugun gazte belaunaldi berriak gaudela adierazten dugunetik. Aurreko egunean argi adierazi genuen bezala, PSOEk proiektu independentista suntsitzeko helburu argia du. Bide honetan, independentziaren proiektua errealitate bilakatzen duen mugimendu oro kolpatzen ari da. Eta honen adibide dira urte guzti honetan eta asteartean bertan argi geratu den bezala, gazte independentistok jasaten ditugun eraso guztiak. Baina zergatik kolpatzen gaituzte, zergaitik nahi gaituzte anikilatu, erantzuna argia da. Euskal Herria Espainiar Konstituzioaren kartzela mantendu nahi dutelako, eta horretarako ezinbestekoa dute independentziaren bidean gaudenok paretik kentzea. Gure borroka kriminalizatuko dute, terroristak deituko gaituzte, gaizkileak garela esango dute, gauaren impunitatea baliatuz, hortzetaraino armaturik gure etxetara bortizki sartuko dira, atxilotu eta agian espetxeratu egingo gaituzte. Honela, gazteok antolatzeko eta borrokatzeko dugun grinarekin amaitu nahian. Baina guk, argi dugu, Espainiar Konstituzioa eta Frantzia Errepublika suntsitzen ez ditugun bitartean, herri hau ez dela aske izango. Urte guzti hauetan zehar jasaten ari garen eskubide zapalkuntza jasaten jarraituko dugula. Espainiar eta frantses izatera behartuko gaituztela. Eta ez gaude prest horretarako. Ez gaude prest, ogi apur batzuen truke gure herria saltzen uzteko. Aldaketarako uneak bizi ditugu, eta egungo errealitatea bi aukera baino ez daude. Espainiar Konstituzioaren eta Frantzia Errepublikaren aldeko aukerari eustea, edo eta Euskal Herriaren aldeko autua egitea. Kolpatzen gaituzte herri honi proiektu politiko bat eskaintzen diogulako, Euskal Estatu Sozialistarena, eta hori lortzeko bidea ere marraztu dugulako, autonomien eta erabakiaren proposamenarekin. Gu ezin gaituzte tren eta negozio inmobiliarekin erosi. Guk Euskal Herriaren aldeko autua egin dugu. Independentzia eta sozialismoaren bidean borrokan jarraitzeko autua egina dugu. Eta asteartean, Oianak argi esan zuen moduan, herri honek irabazteko autua egin du. Eta herri oso batek autu bat egiten duenean, oso zaila da honi bizkar ematea. Beraz, naiz eta atxilotu, torturatu, espetxeratu, ezin izango dute independentziaren mugimendua suntsitu. Borroka luze honetan argi erakutsi baitu herri honek, belaunaldiz belaunaldi, borrokara lotu garen eta lotuko diren gazteak gaudela. Gazteok dugun etorkizun bakarra independentzia baita. Azkenik, dei egiten diogu euskal gazteriari, gazte independentiston aurkako eraso hauei oina geratzeko. Eta nola ez, egunez egun, gure herria eraikitzen jarraitzeko. Beraz, larunbat honetan, arratsaldeko 6:30, Oreretako Alameda plazatik abiatuko den manifestazioan parte hartzera deitzen dugu euskal gazteria. JK irabazi arte.